balio du. Milak egiten duten apurbanak, batek egiten duen mila baino. Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut, ta gauza bera egin dezakezu zuk. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik, ez da amets bat nire nahi ala baizik. Etxean kalean, lanean lagun artean, mendira joatean, eta ohean sartzean. Apa, gu gara atzerik eneritz Aitor eta Larraitz gara, eta danok gara, eroizen gare Arizmendiko ikasleak. Batzuk Almengunien eta beste batzuk Felixalekoan. Aste honetan eta aurten gare murgiltze hasteko irakasle edo ekipua, ez? Eta murgiltze hastean ahalegindu garena da, DBH lehenengo mailan, gune desberdinetarik etorritako ikasleekin, talde ikasgela berrixak dituztenez danak nahaztuta, ahalegintzen garena da, euren harreman, lehenengo harreman hori, ezagutza hori euskeraz eman dadila, eta horretarako injobain bat ekintza, eta ditzen esan dugu eskuka zentzen diren. Injo astebeteko programazio bat. Urten gara klasetik kanpo eta injo bat joko ezberdin, beste joko ezberdin jo klase barruan, eta gero ipini dugu ariketa batzuk, euren arteko elkarrizketan euskara bultzatzeko, gurekin erabiltzen duen hizkuntza euskara izateko, eta talde txikitzetan eta horan euskaran erabilera bultzatzeko. Horretaz aparte, ahalegindu gare modu ikalik eta ludikoenien egiten gauzak, eurendako divertigarri izateko eta ikusteko euskeraz behondo pasarekela, eta ahalegindu gare apurtxoa gelako, Aitorrezun nahi moduen gelako muga horrek apurtzea aparte, gela guztien arteko muga horrek apurtzea. Eta denen arteko erlazio hori, Aitorrezun nahi moduen lehenengoko pauso hori euskera izateko eta hotxera egitzeko. Eta valorazio moduen, esan nahi edot, azkenien danok gustora ibili garela, nahiko motibatuta, lehenengo egunetik, eta, uniak ikusi duena, azkenien euskera gune honetan bitzen dabilela, batzuk gaztelania egiten dabilela ikusi dugu baina, bertan... Hori moldatzen ahaleginduko gara aste honetan, eta euren arteko erlazioa euskaraz eraiki dezentela hemendik aurrera, ez?